Nik euskaraldian parte hartuko dut, eskualdian euskeraz bizi nahi dugun jende asko daudelako, eta iruditzen zaitelako hortarako aukera gehiago beharko genukela. Eta bestetik, euskeraz badakigun eta ez dakitenen kontzientziak pizteko baliagarri izango delako. Nire iritziz, herria edo gizarteak eta euskarak elkarren beharra daukate edo daukagu. Ni gizarte honen, herri honen partaidea naizenez, euskararekiko badaukat konpromiso bat, eta konpromiso hori nolabait egonkortu nahi dut eta saldu nahi dut, adierazi nahi dut euskaraldian. Niregatikan euskaraldiak iraungo luke betiko, ez da. Tolosaldean ez baldin badugu lortzen euskara gehiago egitea, nun lortuko da. Ez badugu Tolosaldean lortzen euskara hizkuntza nagusia izatea, nun lortuko da. Nun lortuko da euskaraz lan egitea edo etorri berriak euskarara hurbiltzea Tolosaldean ez baldin bada. Inun ez bezalako aukerak ditugu, inoiz ez bezalako aukerak ditugu horretarako. Horregatik da horren garrantzitsua, baita Tolosaldean ere euskaraldia. Nik euskaraldian parte hartuko dut, iruditzen zaitelako, esparru guztitan euskaraz bizi nahi deunok, honelako ekimenetan parte hartu behar deula, euskararen erabilera ezagutzaren maila berekoa izateko. Yo voy a participar en Euskaraldia porque amo al País Vasco. Mis hijos hablan en euskera y todos los amigos que tengo aquí son gente que les considero unas personas auténticas e íntegras que participan en un movimiento vivo que hay que apoyar y hay que respetar. Beti izan naiz belarri prest. Mintza lagunakin eramazkite urte batzuk, eta gure kultura, gure hezkuntza eta bar ez galtzeko hartu dut konpromisoa euskaraldian. Pelotan ibiltzen ez ni, eta guk asko bizitze dugu bestuarion, gehienak euskeraz, baina batzuk erderaz, eta nik uste batzuk ebakeula badaula jendea euskeraz dakina igual hain ondo ez, eta igual lotxangatiko pixka bildurrengatiko erderaz hastean, ez? Eta nik uste denon partetik jarri behar deula pixkat euskara bultzada bat emateko eta euskara erabilera hobetzeko. Nik parte hartuko dut euskaraldian, objektibo batekin eta da euskara gehiago barneratzea eta nire egunerokotasunean izatea. Euskara entzun eta euskara zitzaitea gustatzen zaitelako. Nire herrian euskaldunez inguratuta egon nahi detelako. Euskal Herrian euskaraz bizi nahi dudalako, euskaraldian hartuko dut parte. Euskararen erabileren datuak pixka batek ezkatuta naukate eta ekimen honen helburua dan eta injustu erabileran eragitea ekimen interesgarria iruditzen zait hizkuntza ohitura horiek aldatu eta erabilera datuei pixka bat buelta bat emateko. Azken urtetan euskara jende askok ikasi duen arren, gero kalean ez da hainbeste antzematen erabilera. Beraz, horri bultzadatxo bat emateko hartu nahi dut parte euskaraldian.